Eta gero, ja, laro gehi garren urtien, eta, claro, zuen aite azkenien izen zan gudari bat, eta hil zan engerran. Eta inoz errekonosimenturik edo kida? Ernesto Ribes. Ez. Ernesto Ribes. Neu honetzen irudeletzen lehen aldiz, gestora formesan sorontzan, da niri elek egiztien partidutik, egualdetik, da, komenten entzen alkati herrikerik. Korporazio hori, zer historize, neure historize haitzen gora behan, politek dutu editor zanien, da, engintzen petezio bat, zorretzen gudaletxetik, etxiren badek. Da hor duen entorrezan, ba, testiguek eta, da testiguek gazik, ba, tiu maino hartu behar dut nian, bizizan da. Da, grabio, edo maile garrikoa. Da, horrek, da, Arre bezien, baina testigu, ba, preguntiek, jaura hori izku zen, da, ba, han beti alta gainun. Eure bezerezen egagina. Bai. Bezerezen egagina, suposo zinioak. Hantzi hilgo zana.